Bueno, Xabi, konta idazu nortzara? Bueno, ni Xabi Gorriñogoitia dakut izena, Arrasaterra naz, hemen jaiotakoa, eta bueno, hemen ikasitakoa bizitza dana. Eta, Mondrate areto futboleko partaide naz, lehenengo taldeko jokalari bezala, kapitain bezala, eta bueno, direktiban parte beha naz. Bendala, isa Mondrate sortu zenetik. Bueno, esan gehiken Mondrate eta Xabi Gorriñogoitia eskuti fan diala, ze lehen pasatu zazu argazki batzuk, hasierako taldekuak, gazte-gazte. Bai. Komentatu duen bezala, hasiera batetik, ni izenaz lehenengo taldeko jokalarisa, kluba sortu gauenetik, eta hori, 2013tik oinarte, gutxienez jokalari eta kapitain janaz momentu honetan, eta direktiban ez nauen hartu parte hasieratik, baina bueno, bigarren urtetik aurrera ja sartu nintzen direktiban, aportatzeko nire esperientzia eta nire denbora gaixen bat, ez? Horrek esan gura dau, eta horrek erakusten dau, herri mailako klubetan ezinbestekoa dela, ez? Jokalari, entrenatzaile, zuzendaritzako kide... Bai, dudabarik, ez dudabarik. Olako kirol elkartietan, struktura aldetik ez da zen oso strukturauta eta azkenen lan pila badau eta elkarlana eta gure internamente elkarlan hori derrigorrezkoa da. Derrigorrezkoa da lana aurrera eta emaitzonak lortzea etorkizunean. Bai. Eta zer da xamurragoa? Zuzendaritzako lan horri kudeatzia, Xabi, edo kantxara urten, eta igoera jokuan dagotzun partido bat jokatzia, adibidez? Bueno, oso ezberdina, evidentemente. Ni bizitza dana nabil futbolin jolasten, konpetitzen, eta zela baitz, esango netzun errexagoa dela kantxara urtatzia eta jolastia. Azkenean, kualitate batzu dauko jokalarixek, kompetitibidade hori bertan dau eta futbolin jolastia gustatzen jaku, ez? Eta nik esango nauke, dudai barik kantxara urtatzia askoz errexagoa dela. Gero, mai altuko partidua jolasteko eta kompetitibitasun hori mantentzeko hori bai noski zaila dela, baina kluba gestionatzea beste gauza batzu dauke eta gehixen bat ez nagoen esango zaila dela, baina behar da denbora eta dedikazio asko. Eta dela nik esango neuke, eta zurekin, gurado jakin zube iritzi berekoak zaien, Mondratek badako zehozer, 12 urteko bizitza dako, urte asko dira, baina ez hainbeste, eta lortu dau, Arrasaten leku bat, sale mordo bat erakartzen ditu musakolana, eta hori ez da samurra. Esan duzun bezala, ez da pesamurra, eta guk hasi egitzen nien kirol elkarte honekin besta ez genuen espero igual olako reperkusio ukitzea hemen Arrasaten, ez? Hasi egitzen lagun talde bat, areto futboleko talde federau bat sortuz, ez? Eta ikusi dugu, urtiek fanala eta indako esfortzu horrekin eta lortutako emaitz honekin, klaru dau, zela baitz erakargarritasun hori lortzia publikoan gan, lehenengo umien gan, oso importantia dela gure kirol elkartean dako, kantera arrobi bat eukitzeko bertan eta etorkizuneko jokalariak etorteko. Eta zela baitz, bebai, komentau dugun alen, apur bat, nik uste dut areto futbola maila honetan oso erakargarria dela, aukera asko da zelako, gol asko da zelako, transizio asko da zelako, eta da futbol modalidade kompleju bat, baina nahiko erakargarria nik uste dut publikoan dako. Ikusteko? Ikusteko, salen dako ikusteko. Maila honetan, hirugarren maila altu baten gazela, eta guk pila disfrutatzen dugula joku modu honetan, oso dinamikoa gara eta gustatzen jaku pila bat oso intensuak izatea, transizio askoko partidua jolastia, eta hori zen dut, eske oso erakargarria da salien dako, oso biztosua delako futbol modalidadea honik uste dut. Zezuek be, oindala 12 urte taldian sartu zineinok, asko ez geratuko, seguramente gero galdetuko zut, baina zu fan biharra eukidozue moldatzen taldiak maila igotzen fandan einean eta taldiak erronkak eta helburua lortu dituen einean. Bai, dudabarik, hasi egitzenetik, momentu honetan geratzen garen jokalarixa bakarrik bi gara, hasi ginenetik, 2013an hasi ginen. Zu eta? Ni eta Kevin dela presidentia, Kevin Barranca. Bixo gara jokalari bezala jarraitzen dugun bakarrak, eta zuk esan duzun bezala, eraldatze prozesu horrek forzau duzku apurtxo bat urtero zela baitz bilatzen jentia, kompletatzeko plantilla, ez bakar lehenengo plantilla, baizik eta beste ekipo batzu kategoria, berau dagoen kategoriak sortzeko eta holan, azkenien jentia deialdi bat itxia, jentia puntatzeko gure kirol elkartera eta beti apurtxo bat berrizten taldia, maila hori mantentzeko. Igoerak lortu dituzue, hurrengo denboraldian erge kopa jokatuko duzue, hori bai dela, ez dakit inoiz amestu, pentsau, planteutako helburua,
Baina lortu duzue. Bai, a ber, hasi ginenetik besta ez genuen jarri helburu fijo bat, guk ikusi gauen denbora pasau bala maila altu bat zeukagula areto futbolean, eta bueno, lortu duguna gaur egunen arte lorpen ikaragarriak izan dira. Esan duzu bezala igoera pila bat lortu dugu, 3. regionaletik 3. maila nazionalien egotera, 12 urtetan. Eta esan duzu bezala, pentsau alizen dugu Errege Kopako playoff plaza bat lortzia, baina, bueno, inoiz dugu markau helburu bezala, baizik eta ikusi dugu gure maila aurrera soian ainien, ikusi gara posizio hortan, eta esan dugu, segatik ez. Gutan han bilagoiaz, eta gure helburutariko bat, nik uste dut jakina dela maila zigotia 2. B mailara, eta azkenengo urtietan oso gertu ibili gara, zoritxarrez ez dugu lortu igoera hori, ez? Baina, bueno, beste alde batetik daukou opari hori zela baitz esateko, Errege Kopako playoff hori, kanporaketa hori jolastia aurrengo urtean. Ointala aste batzuk gainera, Arrasate Kirol sarixetan talde honenan sarixe jaso zebein. Eta horrean galdetu sotzuen, ez? Xabi Gorroñogoitia jokalari moduan noiz arte. Betera nuena da zara, Kevinekin batera, 12 urte ja areto futbolian. Ez dakiz asmo da kon Xabik? Ideia asko pasetan da burutik, ez? Temporada, bueno, ja adin badauko esan duzun bezala, ez? Eta, bueno, temporada nahiko luziak eta gogorrak itzen dira, azkenengo temporada gehixen bat. Orduen, temporada pasetan doien ainien, ideia ezberdinak etorten jatzu burura, itxi, ez itxi, jarraitzu. Baina, esan hauena bere egunien, ez? Klub honenaren saria mozuzkun egunien. Azkenien, olako helburuak lortuta, oso saia ikusten dut zela baitz iztia, ez? Porque azkenien da, Mondraten dako bebai, ito berri bat lortu dugula, eta, bueno, hori proban bida zela baitz, eta hurrengo urtean, ez dakit, kasualidadez o esfortzuakin egoten bara gertu, igoteko 2. B mailara, oso saia egon bida bebai iztia, hurrengo urtean be. Eta gainera, alakoetan, beti, alako elkarrizta egiten dugun bakoitzeko gehixenak dinozu ez, disfrutatzen duten bitartian, ez dago zertan laga. Klaru dau. Baina horregatik esan dugu bai, denboraldi osoan ziar, ukitzen duzu gorabera dauketzu, ez? Klaru dau, jarraitzeko erabaki hori hartzen duzunien da, disfruta hutzen dutulako, ez? Aportatzen dutulako geixau kentzen dutuna baino, ez? Porque denbora adibidez kentzen dutun dana, denbora pila bat da, dedikazio pila bat da, itzen dugu hiru entrenamentu hastien, partidua, hastien 4 konpromesu dira guztira. Eta temporada oso luzia da, iraien hasitza, bukatzen da maiatza amaieran. Ixa urteana, isa deskanso barik, oso gorra da, gorabera asko dauz, baina zuk esan duzu bezala, kirol honetaz disfrutatzen dugun bitartien, momentuz ez da argumentu ikisteko. Eta, klaro, gero da hori, ez? Norberak hartzen duen konpromisuak klubakin, taldian barruan dakotzuen lagunakin, eta gero lehen komento duguna, ez? Urtete zara kantxara, eta saliak ikusten dituzu, jendia posten da zuen sarixekin, ostras, oioi puruxera dana, bakarrik alderiekin... Bai, eskola da, hori gehigarri bada guretako, ez motivazio estra bada, ez? Ikusten dugun saliak hain posik, gure golak ospatzen, partio importantetara gradia bete itzen dela, saletu pila batekin ikusten dugu grada, guretako hori kriston gehigarri da, kriston postasuna, eta azkenean gure lorpenek hitz egiten dago horren inguruan, ez? Gure lorpenei eskerbe bai, saletu gehiago hurbildu die musakolara, gure partiduak ikustera, eta bueno, jarrai desala holan, eta gero eta animatzea hemen jentia, gero eta jente gehiago etortia gure partiduak ikustera. 12 urte, 3. regionaletik 3. maila nazionalera, 12 urtietan asko aldatu da Xabi Gorroñogoitia, seguru, arete futbola, esan gure dutzut, arete futbola, hain bizitza dan kirol hori, falten baldin bada aldatzen, adinekin batera, norbere zaugarrixak be, batzutan motel duten dira, ondiokan be, bixi-bixi mantentzen da, kantxan, Xabi? Seguro lehenengo urtia bezala ez, seguro ez. Egixa da, lehenengo urteetan azkenen beste exigentzia maila bateko kategoria batzutan jolasten genuela, ez? Baina, bueno, dudabarik ez dakuetela kualidea da igualak, urdiak pixua daukie, azkenen niregan, baina, bueno, saiatzen gara beti entrenamentu egokixekin eta pretemporada egoki batekin, maila nahiko altua mantentzen. Egixa da, gero eta gazte gehiago sartzen diela taldera eta gaztiei frenatzia askotan kosta bitzen dela, ez? Azkenien, hori, esan dugu urte diferentzia hori, 10 urteko diferentzia da hori jokalari batzuri, eta hori ritmoan eta txispan notatzen da bastante, kanpo. Venga, geure buruari lola botako zau, nolako jokalari zara, Xabi? Ni naz jokalari bat, taldeko jokalari bat, izan duten bezala kapitaina naz, konsideratzen naz, ontxe berdan esperientzia asko dauketela jokalari bezala.
urtietan zier, nahiko teknikoa izena, egisa da, azkenengo urte honetan, igual rol ezberdina hartu izan dutela, beste jokalari pila bat sartu delako taldien oso teknikoa diena eta oso deziziboa diena partiduetan. Eta, bueno, nire aldetik, entrenadoriak biedauen beste jarraitxukot, eta kapitaina izen da, nire rola ontsa da, gaztia izela bait, nik ikasi duten dana areto futbolien erakusten, eta mantentzen apurtu bat seriotasun hori partidotan, eta nire esperientzia plasmatzen alik eta gaixo partidotan. Aurtengo denboraldia finikitauta, badator abuztua, noiz buelteuko da Mondrate berriz be? Bai, ontxe gabitz planifikatzen aurre denboraldia eta gabitz pentsetan abuztuko azkenengo astetan, abuztuak 25. astia. Segatik, bai aduko golako adostuta lagunarteko partio batzuk, eta lehenengo lagunarteko partio izango da abuztuak 28, bigarren B mailako talde baten kontra, Lauburun kontra, zuzen ere, hasi bidaia. Seguramente oporretan afan aurretik, igual abuztu aurretik ingo pare bat entrenamentu ikusteko ze formatan gazen, eta ez hartzeko sorpresaz gero abuztuko aste horretan, ez? Baina, bueno, merezi duzu, ez da? Opor deskonektau eta biharra da gainera. Osan duten bezala oso gogorra eta oso luzia denboraldia. Denboraldia bukatu eta ekintza pila bat indu, naiz eta eskolastu azkenen horrek burua okupauta mantentzen dutzu, eta deskansu bezala 3 aste goiaz eta biharrezkoa da oporra. Errege Kopako kanporaketa dezizibo hori, etxien jokatuko dozuen hori, noizko izango da gutxi gora bela bakitzue, edo egute gisa da oso hor markatzen da guinak? Finkatu bari da ondio data, baina seguru aski izango da iraileko azkenengo aste bukaeran. Esan duzun bezala, kantxako faktoria dugu, kanporaketa danak musakolan jolastuko dira, eta hasiera baten hasiko gara jolasten seguruenik, bigarren B mailako talde baten aurka lehengo kanporaketa. Gure agendan apuntauko, sorte hon laurten Xabi. Azkeneko galderia, lezinuek, errespetau zaitue? Egisa esan da bai, egisa esan da niri asko errespetau duztie, eukidot orkatileko, 12 urtetan eukidot 3 bider orkatileko lezino bat, bakarra grabia. Orduan ezinek eike jau, beste ikusta beste lezino batzuk ezinek eike jau nik zelako trajektoria eukidoten lezinoekin areto futbolian. Urtengua, datorrenaz, iraietik aurrera disfrutau eta adi ongo gara, eskerrik asko, Xabi. Mila esker.